Kaixo, Mikel Donazar naiz, bi seme-alaben ikastolako gurasoak. Oso pozik gaude, proiektu eraldatzaile kooperatibo eta euskaldun hontan parte hartzeagatik. Ikastolei buruz hitz egiterakoan, zenbait ezaugarri garrantzitsua aipatu ditzazkegu. Konpromezua, gizarte bokazioa, dinamismoa, berritzailea, autogestioa, autonomia, implikazioa. Azken hau ardatz nagusi bezala hartuta, ikasleoi bezala nire gurasoak egin zuten lan guztiari jarraipena emanez, bai ikastolako juntan, bai Nafarroa ikastoleko juntan parte hartzailean naiz. Oso esperientzia polita eta aberasgarria. Elkarlanean ikastolak etorkizunera bultzatuz. Izan gineakoz, izango gara.